Hitzaldi honen helburu da pixkat transizio ekosozialari olako hurbilpen bat eikie. Oso gai konplexua da, badauko saietz tekniko importantiek eta konplexidade handikoek, baina berez hurbilpen didaktiko eta orokor bat eikie jakiteko bi gauza bat ez be. Nun gauzen, ze lur historiko zapaltzen gabixen, zeintzuk die gaur egungo prozesu importantiek, aipatuz batez be lau koloso ez da, ekonomia batetik, bestetik bioaniztasuna, COVID garai honetan, bestetik klima aldaketie eta azkenik klima aldaketiaz batera energia beheraldize jatorkuna ez da. Eta horraz batera, ikusi orokorrien ze eszenario posible marraztuleik esan etorkizurai begira, hoize izango litzake. Gu gaur arratsaldien azaldeko dugu DO2030 ekimena zer dan, ezta? DO2030 ekimena bada azkenien eskualde honen gizarte eraldaketan eragiteko, gizarte eraldaketa bultzatzeko garapen komunitarien bidetik artikulatzen ari dan dinamika, estrategia eta lankidetza sare bat, ezta? Gaurko lehenengoko partean Joseba Azkarrak ustot gaur egungo kontekstuaren olakotasuna nahiko gordin eta nahiko zehatza azalduko dauela, azkenien bizi du momentu historiko bat, krisi sakon, krisi konplexu eta krisi urgente batune garai batengaz eta horren aurrien ezinbesteko izango da, munduko beste eskualdeetan baita, baina Euskal Herrian da gure kasuen DO20an baita, gure gizarte strukturak eta gizarte antolatzeko ereduak eta aldaketea. Orduen DO2030 horretara gero helburu hori daukon ekimen bada eta gure gaur egingo duguna da pixka zer dan azaldu, zertan ari garen, nola antolatzen garen, zeintzuk dien gure estrategiaren gakoak eta abar.